Bideonetan, antzineko Egiptoko erlijio eta arkitektura saiatuko gara aztertzen, ia gustokoa duzuen. Aurrera! Egiptiarrak politeistak ziren, honek esan nahi du jainko-jainkoz askorengan sinesten zutela. Hona hemen, jainko-jainkozen izen eta ezaugarri importanteenak. Jainko-jainkoza importanteena naturari lotuta zeuden. Mundua osatzen duten elementuak irudikatzen zituzten, eguzkia, bizitzaren faseak, jaiotza adibidez. Beste jainko batzuk sentimenduak adierazten zituzten. Egiptiarrek gizaki edota animalia baten itxura irudikatzen zituzten jainko jainkosak. Batzutan, euren itxura aldatzen zuten beraien nortasuna izkutatzeko. Modu horretan, ezin zen magia erabili bere aurka. Egipton, animalia sakratu batzuk ere bazeuden. Katua, zezena, kokodriloa edo kakalardoa adibidez. Hiltzen zirenean, momifikatu eta enbalsamatzen zituzten. Ibis hilerri bat aurkitu dute arkeologoek adibidez. Esan dugunez, hilosteko bizitzan sinesten zuten, eta bigarren bizi horretarako prestatzen ziren. Horregatik, momia bihurtzen zituzten, momifikazio prozesua, honetan lehortu eta loturaz biltzen zituzten. Sarkofagoetan gordetzen zituzten momiak, patu batez inguratuta. Baina, nola gertatzen zen momifikazio prozesua, nola egiten zen? Hasi baino lehen, apaizek giroa purifikatzeko eta kiratzak kentzeko intzienzo erretzen zuten, gorpua garbitzen zuten eta ilea kendu. Gorputzetik, kentze zituzten birikia, urdaia, esteak eta gibela. Gero, burmuina kentzen zioten sudurretik aterata. Orduan, organoak kanope kontzietan gordetzen zituzten. Zer gertatzen zen bihotzarekin? Ba, bihotza uzten zuten gorpuan, Anubis jainkoa pisatuko zuela uzten zutelako, hildakoa hilobian zegoenean. Egiptearen ustez, bihotzean sentimenduak eta adimena zeuden. Gero, gorpua belar odoretsuz betetzen zuten, eta 40 egun sartzen zuten gatzez beterik ontzi batean, modu horretan zikatzen zuten gorpua. Bendaz estaltzeko beste 15 egun behar zuten. Bendak liozkoak ziren. Gorpua ehunez eta erreutzez betetzen zuten. Hemen, benden azpian amuletuak jartzen zizkioten hildakoari laguntzeko hilosteko bizitzan. Jarraian, hileta burukoa jartzen zitzaion buruan. Polikromatuak ziren, hau da kolore askodunak, eta forma askodunak. Azkenik, gorpua sarkofagoan gordetzen zen. Sarkofagoak giza itxura zuen. Oso aberatzenen kasuetan, hiru sarkofago erabiltzen ziren bata bestearen barruan. Azkenik, sarkofagoa hilobi batean ehorzten zuten. Hilobiak hildakoen egoitza ziren eta eskutuko pasabideak izaten zituzten normalean. Inorkastua lapurez ezan. Hilobi mota asko egon ziren. Beraien artean, aztertuko ditugun mastabak, piramideak eta hipogeoak. Lehenengo eta behin mastaba aztertuko dugu. Mastaba hilobirik antzinakoena da. Hemen ikusten duzue mastaba baten eskema, bai? Begiratu, kanpoaldea prisma forma du, horma inklinatuak ditu eta barrukaldean lurpeko ganbera dago, putzu batetik zuen sarbidea. Hona hemen, mastaben ezaugarri zehatz batzuk. Gero, piramideak ditugu. Hau da, mailakatua, piramide mailakatua Zoser faraoiarena. Imperio zarrean, faraoiak ehorzteko erabiltzen zen hilobi mota da piramidea. Kanpoaldea, piramide itxura du, ikusten dugunez, honetan bebai. Eta barrukaldean hilobi ganberara iristeko igarobide eta tranpasare bat izaten zuten. Hemen dituzue Gizeko piramide famatuak. Hau da piramide baten barrukaldea edo planoa. Hilobi ganbera eta pasadizoak. Piramideen ezaugarri zehatz batzuk
eskema honetan uzten dizkizuet. Azkenik hipogeoak ditugu. Imperio berrian erabilitakoak. Lurpeko hilobia ziren, mendibarnean zulatua. Kanpoaldea, ez da ikuste kanpoaldea. Kanpotik ez da ikusten eskutuan gelditzen zen hilobia, arpilatu ez esaten. Barrukaldean, hilobi ganbera zegoen bebai. Begiratu hemen. Hipogeoen, ezaugarriak hemen dekozuez eskuragarri. Jainko-jainko zen egoitza ziren. Harriz eraikitzen zituzten, harriak denboraren eraginari ongi egiteziolako aurre. Eraikin dinteldunak zire. Honek esan nahi du, ez zegoela ez arkurik ez gangarik, bai? Ez kupularik. Eta zutabe handiek eutxirik zeuden, hemen ikusten dugun bezala. Esan dugunez, tenpluak jainko-jainko zen egoitza ziren, bai? Hirietatik kanpo eraikitzen zituzten eta harresiz inguratzen zituzten, bai? Hor kokatzen ziren jainko horren edo jainkosa horren estatua gurtzeko eta ofrendak egiteko. Hona hemen egiptiar tenplu baten prototipoa, bai? Eta bere parteak agertzen dira. Orain ikusiko ditugunak azalduko ditugu. Lehenik eta behin etorbide luze batek ate handi batera eramaten zuen. Begiratu hemen. Etorbidea esfingeen estatuez dekoratuta zegoen. Begiratu. Animalia gorputz eta gizaburua dute irudi horiek, esfinge horiek eta tenplua babesten zuten. Gero, tenpluak hormoa lodi bat zuen zarreran, pilono deritzo, hemen daukagu. Haren aurrean obeliskoak zeuden, begiratu, orratza moduan, bai? Lurra zeruarekin lotzen zuen bidearen adierazpena ziren obeliskoak. Ondoren zutabe osoan dizinguratutako patio bat zegoen, begiratu. Eta gero, gela hipostiloa zegoen, estalia zegoen eta zutabez beterik. Azkenik jainkotegia zegoen, han gordetzen zen jainko edo jainkosaren estatua. Hona hemen, tenpluen zati nagusien azalpen edo ezaugarri batzuk. Definizioak hemen aurki ditzakezue. Tenplu asko eraiki ziren. Haien artean Zoserrena dugu ikusteko eta oso famatua dena Karnakeko tenplua. Karnakeko tenplua Niloren alboan dago, Tebasen, gaur egun Luxor deritzoguna. Eta Sesostris lehenengoa, 12. dinastiakoa hasi zen tenplua eraikitzen. Eta beste faraoi batzuek handitzelanak egin zituzten. Nabarmentzekoa da sala hipostiloa. Tenplu honen sala hipostiloa oso handia delako. 102 metroko zabalera du eta 43 metroko sakonera. 134 zutabe ditu, papiro irekiaren eta itxiaren formetako kapiteletan amaituak, begiratu hemen daudenak. Erliebez apainduta dago, sala hau. Beste tenplu batzuk ere badaude Edfun eta Egiptoko beste leku batzuetan.